Kaixo egunon, gu Asier Beñat eta Aritz gara, Durangoko Fray Juaneko batziko ikasleak eta elektronikan indogu zirkuitoak erreflejatu aldauena kalean egunero ikusten duguna, diesela farolak, non sartzen dugunean iluntasuna, gaua, pizten dezen kaleko argia. Eta zirkuito honetako osagaiak diez, LDR-a, NPN transistorea eta relea. Bueno, LDR-a da argiarekin funtzionatzen duen zentsore bat da, NPN transistorea da juntura bipolaren zentsore bat da, kolektoretik igorlea korronte handiagoa ematen duena, eta errelea da elektrikoki kontratu daiteken etengailu moduko bat da. Eta orain zirkuitoa azalduko dut. LDR-a ikusten duten moduan. Argia kentzen badiogu, resistentzia igotzen da eta kentzean bajatzen da. Resistentzia handitzean joaten da transistorea eta transistorearen intentsitatea handitzen da eta horren ondorioz transistorea ahalbidetuko du korrontea pasatzea errelera eta erreleak eragingo du argia piztea. Vale. Kaixo, gu Paul Libra eta Auto gara, eta batziko Fray Juan de Zumarragako ikasleak gara. Elektronikan egin dugun proiektu bat azaltzera gatoz, pertsiana baltzen da. Eta gia ematerakoan, pertsiana agora doa eta sensoria ikututakoan gelditu egiten da, eta gero argia joaterakoan arrebes egiten dugu. Gura ditzen ditugun osaiak dira bateria, gero bai, 10.000 ohmioko resistentzia, gero hemen diodo bat bakarrik elektrizitatea, korrientea norabide batean juten izten duela, gero hemen LDR bat dala argia duenean bere resistentzia bajetan du eta argiak duenean ikoitzen du, gero hemen NPN bat dela voltaia NPN transistorea, ez? NPN transistore bat dela voltaia amplifikatzeko, gero hemen RL bat dala zentsuak aldatzeko, adibidez, hemen positiboa baldin badoa, hau aktibatzen denean hemendik negatiboa joango da. Gero hemen dekogu motorea eta bi zentsore, bat goian eta beste bat behien. Eta gaur azalduko dizuegu negutegi funtzionamenduko sistema bat. Hau beroa asko dagoenean beren atea irekitzen da, eta beroaz dagoenean izten da. Vale, eta beroa sartuko diogu artifizialki estainadore batekin, ez? Orduan, beroa dagoenean, NTP bat duenez, bere resistentzia bajatu egiten da, eta beste resistentzia honek irabazten du, eta horrek egiten du transistorea honetara pentsa, eta horrekin RLA aktibatzen da. Ulertu badare zer da puro milagro. Vale, Kirmen, neutzi mezez estainadorea zer plano apurtxo bat. Hola! Orduen, oin voltaia prinsipioz igoten duenean zabaldu da, orain kentzen diogu estainadorea, eta utzitzen da nien. SRS. Azarratu da. Hori izango zen, beroarekin zabalduko zen trampila eta hotzarekin zarratzen da. Hau da montatu den parkina, beko bi ate bat sarrerarako eta beste bat irterarako, eta eko barruan bederatxile. Eta hemen pantailan agertzen dira zenbat leku libre da. Kotxe bat etortzen da, kotzen dio botoiari, eta barrera zabaltzen da, pasatzeko, eta gari joizten da. Oteran, sortzi leku daude. Eta imaginatu beste kotxe bat dato, zartzen da, eta orain zazpi. Deskontatzen dut, ez? Bai. Eta gero adibidez bat ateratzen da, kotzen dio botoiari ateratzeko, ateratzen da, eta hemen sortzi leku. Gehitzen du. Vale, orduan begiratuko dugu zer gertatzen den. Zerera hori da.
6. Eta bain printzipioz, ja lekurik ez dagoenez, zapaldu arren, Eta orain bat etortzen da, eta ezin da sartu. eta ezin da sartuz ez dago lekurik. Atera behar da. Eta berriro sartu behar da. Hale, orduen dauden plazak kudeatzeko sistema bat, ez? Arduino plakarekin, servo motori bi eta display bat. Eta barruan, programa.